Duela 15 urte, kutxa, bere eginkizunen artean hasi zen gazteen auzolandegiak ekimen berria antolatzen. Helburua bikoitza zen. Alde batetik, gazteok inplikatu nahi genituen gure ondare historikoa errekuperatzen eta bide batez ingurumenarekin harremana indartzeko aukerak sortzen ere. 3 udaldietan egon ziren hemen kutsakide ziren gazte haiek, bereziki auzolan moduan. Eta hain zuzen ere, lehen egitasmoaren edukia eta helburua lortu zuten. Gaur gauden igartza jauregi, garbitu, txukundu eta berregokitzeko aurrelanak ere egin zituzten. Eta geroztik, igartzarekin kutsaren inplikazioa, diru ekarpenen aldetik behintzat, askoz ere handiagoa izan da. Beraz, igartzaren eta kutsaren lotura orduan hasi eta gaur daino iritsi da. Gaur hemen ordezkatuta dauden erakundeekin batera, Goierri osorako kultur ekipamendu paregabea egikaritu dugu. Horrela, 18. mendeko Burniola baten aztarnak besterik ez zirena, ekipamendu garaikidenarekin hornituta, gaur dagoeneko eraikin historikoa bihurtu dugu. Eta hau da, gazte haiek hasitako auzolanaren ereduaren haritik guk erakundeok osatutako emaitza. Kutxa ordezkatzen dudan aldetik behintzat, guzti hau gure bezeroei zor eta eskaintzen diegu. Beraz, datozen urtetako eta espero dezagun datozen mendetarako ere, izan dadila jauregi hau ahalegin kolektibo baten egitasmo oparoa eta auzolanaren emaitza eredugarria. Zorionak, beraz, Beasaindar eta Goierritar guztioi eta goza dezagun ekipamendu honekin. Mil esker gure bezeroei, mil esker zuei guztioi zuen arretagatik.